lotxe eta lotxen egunerokoa. Buah, haze lizkarra izan dugunen ararekin lagunok. Bidezidor batera kutsi nahi nien besterik ez? Nori okurritzen zaio beste bidetxo bat hartzea. Hau, Mongoliako Kashmir garestiena da. Bera bai dela Mongoliakoa. Ze astuna! Pixka bat zikindu eta sekulako kaka eman du. Eskerrak Xabi Zaundek izugarrizko ideia izan duen. Ados, baina nora bidaliko dugu lanera, nik ez dut Londres ezagutzen. Utzi nire esku. Oso urdurin nengoen, baina zerbait egin behar genuen, hau jasan ezina zen. Hori bai, eskerrak dena ondo atera den. Bueno, dena. Noren telefono zenbakia jarri duzu, Hello? Lagunok, gure lizkarra nola amaitu den jakin nahi baduzue, ez galdu atal berria. Ikusi, makusi. Lotxe eta lotx, ikusi, makusi.